jakin mina pizten duen podcasta. Zientzia oro. Ziur gertatu zaizula, txokolatea eskuan hartuta, urtu egiten da eta maigainean utzita solidotu. Ez alda arraroa, izan ere txokolatea, kakaoa, landare bada, eta jokabide hori aldiz animalien gantzek izaten dute. Gaur egun sukalde batzuk laborategiak dira. Errezeta batean osagaien temperatura graduaren zehaztasuneraino kontrolatu dezakezu, hotza ala beroa izan. Osagai oliotsuen eta akuosoen arteko uztartzea kontrolatu daiteke, erabat bereizitako faseetan zein nahastutakoan egon. Eta osagaien proportzioak gramo bakoitza kontrolatzeraino errespetatzen badituzu eta osagaiak gehitzean ordena eta denborak ondo planifikatzen badituzu, eta hori guztia ondo egiten baduzu noski, plater baten kalitatea bermatuko duzu. Amonaren sukaldaritza berdinduko duzu edo ia. Baina ez alda kontrasana hori, amonak ez zuen hori guztia egiten. Bai eta ez, metodoak ez ziren gaurkoak, baina eskarmentuak agintzen zuen. Hori bai, amona guztiak ez dira izan sukaldari onak, idealizatuta ere baditugu. Bai, pentsatzen dut, amona oso sukaldari ona zela, bai. Eta amonaren amona hobea zen, ez? Eta haren amona are hobea. Horrela denboran atzera egin dezakegu paleolitikoko jatorrizko amona bat topatu arte. Amona guztien amona. Hark mamuta labean prestatzen zuenean ez zeukan parekorik. Sekulakoa zen, bere biziko jana. Txantxetan ari zara, ez da, Willy? Baina egiaren parte bat badago historia horretan, sukaldaren zientzia oso garatuta zuten garai bateko amonek. Kaixo, ni Eider Olazar helduaien naiz. Eta ni Guillermo Roazubia, Willy. Eta Zientzia Oro podcasta egiten dugu. Eusko Jaurlaritzako Zientzia Unibertsitate eta Berrikuntza Sailaren Zientzia podcasta. Jakin mina pizteko helburua duen podcasta. Eta zientzia leku guztietan bilatzen duena. Gaur, sukaldean bilatuko dugu, janariaren zientzian murgilduko gara. Zenbat zentzumen dituzu, Willy? Esaten dute 5 ditu dela, ez? Zenbaki hori handitzeko eta txikitzeko arrazoiak emango dizkizut. Nola ingo zu hori? Ikusi egiten duzu, entzun egiten duzu, ukitu egiten duzu, dastatu egiten duzu, eta usaindu egiten duzu. Hoxe, 5 kontatu ditut nik, esan dakoa. Egia esan, gehiago dituzu. Beroa ere sentitu dezakezu, elektrizitatea edo zenbait kondiziotan magnetismoa ere bai, nolabait vibrazioak antzematen dituzu, eta zutik edo etzan da zaudela nabaritzen duzu. Gainera, zuk sentitzen duzu, pertsona bat zure ondoan duzunean, ikusi entzun ukitu, dastatu eta usaindu gabe, ezta? Bai, pentsatzen dut baietz. Hor duzu, hori horrela bada, 5 zentzumen baino gehiago dituzu. Gainerako zentzumenak hainbat abantaila ematen dizkizute. Baina itzul gaitezen ideia klasikora, demagun baietz. Jendeak dion bezala, onartzen dugula 5 zentzumen dituzula. Hori da. Baina ziur zaude 5 direla? Azkenean dastamena eta usaimena ez aldira zentzumen bera. Sentsore mota bera da, baina 2 tokitan jarrita. Hauan daudenek harrapatzen dutenari zapore deitzen diogu eta zentzumenari dastamen, eta sudurean daudenek usainak harrapatzen dituzte eta zentzumena usaimena da. Baina berez, gauza bera da, horrela ikusita, 4 zentzumen besterik ez dituzu. Azkarra honditu eta azkar txikitu dizkiazu zentzumenak, kopuru hori dantzan ibili da. Bueno, ikuspuntua da besterik ez, zu ez zara aldatu. Eider, hitz egin dezagun txokolateari buruz. Gustoko duzu gaia, ezta? Noski, kimikari bezala oso interesgarria iruditzen zait txokolatea. Ni ez naiz kimikaria, baina txokolatea asko interesatzen zait. Eta begira, kimikaria zaren aldetik, emaiguzu txokolatearen azalpen zientifikoa zuzer horrek, adi entzungo zaitut. Kimika baino fisika pixka bat. Sukaldariek oso ondo kontrolatzen dute txokolatearen urtze puntua. Solidoa da txokolatea, baina ahoan sartzen duzunean orduan urtu egin behar da. Horregatik urtze puntua izan behar du gure gorputzaren temperaturatik nahiko gertukoa. Horretarako batez ere zaindu behar dira txokolatearen 2 osagai. Bata kakaoaren gantza eta bestea esnearena.
Eta kakaoaren gantza komplikatua da, kristalizatu egiten da, kristalizazio mota ezberdina ditu, horixe, bi osagai horiek kontrolatuta eta haien derivatuak gehituta eta horrela eta behar den moduan eta abiaduran eta neurrian berotuta, jolastu egiten dute, txokolatea egiten dutenek eta lortzen dute kontrol hori. Noski ezberdina da, txokolate beltza, esneduna eta noski txuria. Denok nabarituko dugu aldea, klaro. Txokolate beltzak askoz temperatura altuagoa behar du urtzeko, ez? 46 gradutik gorakoa, 46, 49 inguru horretan. Esneduna berriz, 42, 44 horri biltzen da. Eta txuria, 38, 40 inguru. Dena den 50 graduak gainditu gabe, beti ere, ze bestela txokolatea erre egiten da. Desastrea da. Eta beste kontu bat txokolaterekin lotuta. Estatu batuetan txokolateek osagai ezberdinak dituzte. Europarekin edo munduko beste edozein tokirekin alderatuta. Gozoagoa da, trinkoagoa, eta ez du testura hain leuna estatu batuetan. Gainera, azido butirikoa izaten du txokolateak. Kutsu azidoa ematen dio. Eta arrazoi bat badago horretarako. Garai batean, hozkailurik ez zegoenean eta txokolatea garraiatu behartzenean eta esnea garraiatu behartzenean txokolatea egiteko eta estrategia berezi bat jarraitu duten estatu batuetan. Utzi egiten zioten esneari hartzidura izaten bidean. Bidai luzeetan behintzat eta proteina batek ere gainera aukera izaten zuen gantzak puskatzeko. Eta tartean azido butiriko hori sortzen zen. Eta hangoak, estatu batuarrak ohitu egin dira zapore horrekin, azidotasun puntu horrekin. Gero hozkailuak ohikoak bihurtu ziren, baina estatu batuarrak dagoeneko ohituta zeuden haien txokolatearen zapore berezi horrekin. Beraz, bertara inoiz joaten bazarete, baizue, proba egin, zergatik ez, txokolate ezberdina. Hori bai, estatu batuetan, beste inunez. Bai, ez asmatu, zertaz hitz egingo diazun orain. Oinarrizko zaporeak, ezta? Ia, oinarrizko zapore bati buruz egia esan. Gainera kontakizunaren garaia iritsi da. Musika hau, ekialderantz goaz. Japoniara, hain zuzen ere, zapore berria asmatu zuen herrialdera. Benetan, asmatu? Esateko modua da. Bere zapore mota hori hortxe zegoen naturan, baina japoniarrek jakin izan dute zapore hori ustiatzen, eta batez ere haien zientzialari batek argitu zuen haren sekretuaren zientzia. Ez da zapore gozoa, ez da gazia, ez da garratza edo ez da mingotxa ere, zapore mota berria umami zaporea da. Umami hitzak japonieraz zapore ona esan nahi du. Eta izen hori eman zioten, elikagai askok zutelako zapore mota hori, jateko goxoa, atsegina, eta aurreko lauretatik ezberdina zena. Izen bat behar zuen eta horixe umami deitu zioten. 20. mendea laborategi berriz jositako garaia zen, baita Japonian ere. Eta haietako batean, Tokioko Unibertsitate Imperialean, Kikuna Eikedak topatu zuen zer sustantziak sortzen duen magia hori hauan, konbu izeneko algaren zopa jaten duzunean. Baina egia esan sustantziak duen izenak magia osoa puskatzen du, kimikariek glutamato monosodikoa deitzen diotelako. Hala ere ez da umamiaren errudun bakarra. Ikertzaileen hurrengo belaunaldiek beste sustantzia umamitsu batzuk topatu zituzten beste elikagai batzuetan. Haiek ere izen-abizen kimiko itsusidunak. Argi dago, ezin da izenen kontua kimikarien esku utzi. Istorioa bukatzeko esan behar ditut 3 gauza. Batetik, istorioak berez ez duela bukaerarik. Laborategian jarraitu zuten umamia ikertzen noski. Bestetik, ez dela Japoniako janariaren kontua bakarrik. Gure ohiko elikagai askok ere badute umami zaporea. Arrain askok, antxoak adibidez, eta itsaskiek, eta barazkiek, espinakak adibidez. Tomateak ere bai, gazta askok, eta abar. Eta bukatzeko esan nahi dut ikerketek kontu interesgarri bat topatu zutela. Alegia umamiak zapore ona esan nahi duen izen hori baldin badu ere, ez duela berezko zapore on bat. Aldiz, haren ezaugarrietako bat da beste elikagaien zaporeak amplifikatzen dituela.
Ez da hori bakarrik, baina fenomeno interesgarria da. Oso interesgarria da, eta utziazu, telesail bat gomendatzen, nik erderako izenburua emango dut, La Cantina de Medianoche du izena, eta Tokioko jatetxe baten inguruan antolatutako kontakizunak dira, ez? Oso toki txikia, Japoniako jatetxe tradizional baten itxura hartzen diot nik, behintzat, eta gauez bakarrik irekitzen duen jatetxea da, hori da, berez gidoia. Bertako jabeak platerak prestatzen ditu espreski bezeroek eskatutakoaren arabera, eta niretzat, kapituluak ikuste hutsak umami zaporea transmititzen dit. La Cantina de Medianoche. Ez dut euskarazko bertsorik topatu egia esan, bide batez, telesail batez ezik, komikien sail bat moduan ere argitaratuta dago. 7 komiki uste dut direla, Jaro Abe komikilariak eginak. Hori bai, komiki formatuan niri ez dit transmititzen umamiaren sentsazio goxo hori, ez? Baina tira, historiak hor daude eta merezi du. Zaporeen gaiarekin bukatzeko, goazen kultura zientifikoa aplikatzera, eta ausardiaz betetako esperimentutxo batez hitz egitera, kultura zientifikoan ideia oso garbi bat dago. Jakin nahi duzu nola eragiten duen faktore batek sistema batean? Isolatu zazu faktore hori eta ez aldatu egon litezken beste faktore guztiak. Alegia, zaporearen efektuaz jabetzeko itxuan egin dastaketa bat. Estali begiak eta probatu gauzak, batez ere jango duzun janariak nolako itxura duen ikusi gabe, hori elikagaien zientzialariek egiten dute, baina gu beste zerbait topatu dugu. Bartzelonako Dan Lenoir jatetxean, iluntasunean bazkaldu edo afaltzen da janaria ikusi gabe. Zu egon zara horrelako batean, Willy? Ni ez, bintzat eta zu? Ez, baina probatuko nuke. Baina ezagutzen dugun norbait bai, egonda dago. Banuen gogoa gure lankide bat ona ekartzeko horretaz hitz egiteko hain zuzen ere. Edurne Gaston Dan Lenoir jatetxean egon zen Bartzelonan behin. Duela urte batzuk lagun talde batekin Dan Lenoir izeneko jatetxera junginen afaltzea. Dan Lenoirrek frantsesez iluntasunean, esan nahiko lukez, noir beltza da, beraz, iluntasun hortan. Erabateko iluntasunean otorduak egiten dituzun toki bat, ezta? Bertako langiletako batzuk ere itxuak dira, ez denak, baina batzuk bai. Nik jakin nahi nuen nola iristen zaren gelara bertara, jan behar duzun gela ilun horretara. Kamarleko atea ireki eta dena iluna dago hasieratik? Lehenengo badagolako bitxaron gela moduko bat edo, eta bertan, haindikan iluntasuna ez da erabatekoa, baina bai egia da, argi gutxikin bezala dagoela ja, ez? Eta handik aurrean, nolabait pasadizo moduko bat dago, eta handik geroz eta iluntasun handiagoan, nolabait erabateko iluntasuna iritsi artez. Jangelan, erabateko iluntasun totala, ez da ezer ikusten. Menu itxi baten baitan, zan otordua, bai emate zizkiguen bertako langilek eta argibide batzu, zer topatuko genuen eta nola, nola jan behartzen, zekaro ez tezu ikusten beraz sardeskakin edo eskuakin, edo nola jateko dan, baino ez dizu esaten zer daukan, ez? Eta pixkat joku bezala ere planteatzen dute, nola baita esateko, bazuk ere ez, zentzumenen bidez eta asmatu arte, zer dan. Baina bai esatez hori, edo likidoa izango dan, edo moztu beharrekoa dan, edo platerian gutxi gora bera nun topatuko ez duen, ez dezu ez ikusten. Ikusmena oso zentzumen garrantzitsua da, ez? Hori blokeatzeak ondoriak izango ditu. Oso esperientzia interesgarria izan zen. Egia da, olako intimitateko giro bat bezala sortzen dela, esango nolabait ez dezu ikusten, eta horrek ere eramaten zaitu, isiltasun moduko batea. Guk jasotzen ditugun input horiek ez ditugun zentzumen bakarraken jasotzen, ez da? Esan edari adibidez, ez? Ardo bat eskatu, eta zuk sumatzen dezu, ez? Hotza dagola, eta ja horrek nola garunak automatikoki lotzen duen, ez? Ardoa eta hotza abatxuria izango da. Hala planteatzen zuten beraik ere joku bezala, ez ardo beltza zerbitzen zuten adibidez oso hotza. Interesgarria, esperientzia bat bertan murgiltzekoa, ez? Baina handik ere atea berduzu eta horri buruz ere hitz egin zidan Edurnek.
Ez, nolabait lehen indako jangelara iristeko bide hori desegiten dezunean, progresiboki geroz eta argitasun gehiago dago, ez, iritsi arte berriz sarrerako gela hortana. Eta bai, oso sensazio arraroa zea, azkenen gauza bat eta beste, ordu terdi edo 2 ordu egongo ginen, ez, erabateko iluntasun hortan zen naula, isiltasunean eta oso lasa eta oso intimo betzela, eta gero, bizitza, gure betiko bizitzara buelta, ez. Datu bat orain, jar dezagun okela mai gainean, kontu labur bat. Sukaldaritzaren ikuspuntutik, okela nola jan behar den oso kontu kulturala da. Erraz esan da, hemen gutxi egina jaten dugu, eta Argentinan adibidez asko egina, baina hori da azalpen simple orokor bat. Eta zein da azalpen zehatza, ba? Noski ez diogu inori irakatsi behar nola prestatu ez okela ez ezer, baina bai esan behar dugu gutxi egina esan molde horren atzean gordintasun graduak daudela, eta horiek kontrolatzeko modua dela okelaren barruko temperatura kontrolatuta. Badira termometro batzuk okelean sartu daitezkenak eta barruko temperatura neurtu. Bai, hori bai, baina jakin beharko duzu ordea zein den temperatura egokiena, ez? Horixe bera esan nahi nuen, toki askotan irakurri dut okela puntuan prestatzeko, alegia arrosa barrutik eta ondo egina kanpotik, temperatura honena dela 60 gradu ingurukoa. Okela barrutik 60 gradura iristen denean puntuan dago, eta toki askotan esaten dute hori dela okela jateko modu osasuntsu bat. Badakizu zergatik? Zergatik. Hemen salto egingo dugu zientziaren mundura, hori esaten dute dela 60 gradutik gora okelak dituen bakterioak hil egiten direlako. Okela odoltsua nahi baduzu eta 45 gradu ingurura bakarrik iristen bazara, bertako bakterioak ez dira hil, dena den. Beste kontua da, bakterio horiek kaltegarriak ote diren ala ez, baina tira. Orain zerura goaz, hegazkin batean sartu eta 12.000 metrora igoko gara. Willy, zergatik eskatu didazu hegazkin batera joateko egia esan? Bai, batez ere, hegaldietako janariak oso txarrak direlako. Txarra, zapore txarra duelako edo osasunerako txarra. Egia esan azken urteetan hegaldi gutxitan eskaintzen dute janaria ordaindu gabe. Beraz, hegaldietako janaria desagertzen ari da edo hori da nire esperientzia apurretik esan dezakedana. Hori egia da, baina ez nuen hori esan nahi. Esan nahi nuen ordea zaporez ez dela oso goxoa eta gehitu nahiko nuke hori ez dela janaria merkea erabiltzen dutelako. Agian bai, baina ez da horregatik. Arrazoi zientifiko bat dago horretarako. Altueragatik izan daiteke? Zuzenean ez, baina bai. Hegazkina oso altu joatearen ondorio urrun bada, nolabait. Hegaldi batean izan garen guztiok sentitu dugu hegazkinaren barruko giroa, arraroa dela, ez? Ez dela lurrean zaudenean bezalakoa. Kontua da oso altu joateak esan nahi duela, hegazkina barrutik presurizatu egin behar dela, ez? Azkenean, 12.000 metrotan atmosferak ez du oxigeno askorik. Eta beraz, hegazkinaren barruan atmosfera artifizial bat sortu behar da oxigeno gehiagorekin. Airea kanpotik ponpatzen da barrura, oxigenoa kontzentratu eta lortu horixe, oxigeno nahikoa sartzea. Eta orduan zein da arazoa? Arazoa da alturako aire horrek, oxigeno gutxi izateaz gain, hezetasun oso gutxi ere baduela. 11 edo 12.000 metrora troposferan goialdean gaude, iaia estratosferan, eta han goian ur lurrun oso gutxi dago. Datu harrigarri bat emateagatik, esaten dute Saharako basamortuan edo beste basamortu batean hezetasuna izaten dela 125koa edo gutxi gora bera, horrelako zerbait. Hegaldi komertzial batean hezetasuna da 105, 110 gehienez. Oso aire lehorra da. Eta horrek eragiten dio izugarri gure dastamen eta usaimenari. Beraz, berdin du munduko sukaldarik onenak prestatutako janaria jaten duzun. Hala ere, gozoa eta gazia direnak adibidez, oso motelduta nabarituko dituzu horregatik. Hezetasun faltak zapore guztiei egiten die. Guztiei ez, oinarrizko zapore guztietatik. Bakar bat, ez da moteltzen hezetasun faltarengatik. Eta ez da mingostasuna eta ez garrastasuna ere. Ez esan, umamia berriz? Umamia da, bai. Adibidez, tomatezukua hartzen baduzu, zapore ona izango du 12.000 metrotan.
Eta ez gara sartuko oso azalpen biologiko sakonetan, baina efektu horrek zerikusia du barne belarriarekin, hori bitxia da. Eta soinuarekin ere bai, hegazkin batean beti dago soinua. Beraz, badakizu, laranja zukua har dezakezu hegaldi batean, bai, baina gomendioa da tomate zukua hartzea. Edo kurria, hau sartzen bazara, intentsuagoa da kurriaren zaporea hegaldi batean lurrean baino. Eta zuk hegaldietan tomate zukua hartzen duzu benetan? Ez ditut hegaldi asko egiten, egia esan, eta ez dut inoiz tomate zukuri dastatu edo edan hegaldi batean, baina proba egin nahiko nuke egunen batean. Eta esaten dute badagoela jendea hegaldietan blodimeriak bakarrik edaten dituela. Koktel horrek tomatea du oinarrian, vodka ere bai. Dena den nik tomate zukuarekin nahikoa izango nuke, Eta zure esperientzia hegazkinekin? Nik esan dezake lanagatik azken aldian egokitu zaidala Europan zehar eta Afrikara bidaiatzea, eta aukeran nahiago Afrikako konpainietako zerbitzua. Ara? Europan murrizketak non nahi, ez da tomate zukua ere. Willy, zer kontatu aldidazu minutu batean, burura etortzen zaizuna? Zerbait interesgarria, zerbait harrigarria, zerbait eroa... Asko eskatzen didazu, ez? Nik trukean eskaintzen dizut minutu oso bat, dena zuretzat, mikroa zure esanetara. Ja, zer egin dezakedan? Goazen 3, 2, 1, aurrera. Sukaldaritza komunikabideetan obsesio bat bihurtu da. Beti errezetak, beti platerak, beti lehiaketak horren inguruan. Baina hori jatearen historiaren erdia besterik ez da. Errezetarik sofistikatuenak ez du ezertarako balio, historiaren bigarren erdiak ez du laguntzen. Eta bigarren erdi hori jango duenaren gorputza da. Haren metabolismoa, biokimika, egoera fisikoa eta abar. Zuretzat zure amonaren kroketak onenak dira, zuk txikitan probatu zenituelako. Neurologikoki zure gustua eta dastamen sistema kroketa egin zaporean eta horrelakoetan oinarritu zenituelako. Amona sukaldari ona izan ala ez. Eta bestetik, jateko unean duzun egoera fisikoa ere oso garrantzitsua da. Mendian 3 orduko ibilaldi bat jangabe egin ondoren, motxilan daramazun tortilla lehor horrek sekulako zaporea du, gosearen sentsazio fisiologikoak agintzen duelako. Baina ez esan hori sukaldari gorenei, bestela jatetxean sartu baino lehen behartuko gaituztelako 3 orduko ibilaldi bat egiten, eta baraurik. Bide batez, zuk bisigua jaten duzunean, zer jaten duzu? Bisigu harra edo bisigu emea? Ze galdera klase da hori. Jakin egin nahi dut. Nik oso gutxitan jaten dut bisigua, eta ez naiz inoiz arduratzen harra edo emea den jaten dudan hori. Galdera gaiztoa da egia esan. Bisigua gazteak direnean harrak direlako eta gero eme bilakatzen direlako. Hermafroditak dira, benetan? Baina bai, eta haien bizitza osoa kontutan hartuta hori bai. Denborarekin dira hermafroditak. Biologoek hermafrodita sekuentzialak deitzen diete. Horrek esan nahi du ugaltzen direnean beti izaten direla gazte bat eta zahar bat elkarrekin. Gazte harra eta zaharra emea, ordun. Hori da, eta beste harrain espezie asko adibidez, haiek ere gauza bera. Adibidez, gure arrandegietan ohikoa den urraburua ere hermafrodita sekuentziala da. Nik ez ditut bisigu txikiak jaten, berriz ere azpimarratu nahi dut bisigua oso gutxitan jaten dudala. Beraz, jaten dudanean, handiak iruditzen zaizkit, emeak izango dira. Orain, urraburuen kasuan, ez daukat hain garbi. Nik ez da ere, nola nahi ere, orain nire galderak zentzu hartu du, ez da? Bai, erabat, kontu bitxia da. Orain bueltan nator, bitxikeria batekin. Ea zer esaten diazun? Ea, bota ba. Afrikara eramango zaitut. Egia esan, zuko beto esagutzen duzu Afrikanik baino. Guazen Afrikara. Lehoiei buruzko kontu bat, ekarri dut. Ez dut inoiz lehoi bat, jan. Eta ez dut inorrez adutzen janduenik. Ez, alderantziz. Ez alduzu inoiz pentsatu lehoiek nagusiki okela jaten dutenez kolesterol arazoak izan behar dituztela. Egia da. Ez aldute arazorik horrekin? Ez. Eta nik hasieran pentsatu nuen azalpena sinplea dela. Ez direla inbeste bizitzen, gazte hiltzen direla eta ez diela denbora ematen nolabait aterosklerosiarekin arazoak izateko. Baina ez da hori, edo ez da hori bakarrik. Gainera, metabolismo ezberdina dute.
haien gorputzak beste modu batean digeritzen ditu gantzak, kolesterola barne, eta beraz, guretzat kaltegarria izango litzateken dieta bat izan dezakete. Hori da haragijalea izatea, ezta? Haragijalea eta agian karniboro hitza erabili beharko genuke hemen. Karniboro. Bai, karniboro, hitz hori ere berezia da. Biologoek zehaztasun maila oso handia erabiltzen dute horrelako terminoekin. Eta haiek esaten dute haragijalea dela haragia jaten duena. Noski. Karniboro izatea aldiz, haragia edo okela jatea baino kontu zabalagoa da. Adibide tipikoa panda handia da, Txinako animalia politori. Berez jan bambua jaten du. Ia ez du besterik jaten. Eta alde horretatik ez da haragijalea. Baina haren gorputza eta metabolismoa eta dena astartzen baituzu, konturatuko zara karniboro baten hortzak, ahoa eta batez ere digestio dia duela. Beraz, bambuz elikatzen bada ere, biologikoki panda handia karniboroa da. Izan ere, haragijaleak ziren haren arbasoak. Orduan lehoiek ez dute arazori kolesterolarekin eta panda belarjalea den karniboro bada. Alajaina. Horixe. Eta Afrikara eta Txinara eraman auzu bide batez, ez da bidaia txarra. Bukatu dezagun janariaz hitz egiten, baina guk geuk jaten dugun janariaz. Gai asko geratzen dira horrez. Ezin den harrapatu saio bakar batean, baina ez dut atala gutxi nahi paradoxa sortzen duten janari batzuk aipatu gabe. Bota? Hitz turkiar bat botako dizut, jogurt. Jogurt, turkiarra da? Uste nuen Greziakoa zela? Turkiakoa da. Eta zer esaten diazu jogurtari buruz orduan? Oso berezia dela. Pentsa, hartzitutako esnea da jogurta, eta horrek esan nahi du bakterio asko dituela, eta bakterio horiek jaten dutela esnearen laktosa. Beraz, arazorik baduzu laktosarekin, esnea dezakezu jogurta hartuta, kalterik izan gabe. Bakterioak guretzat lanean, azkenean. Eta antzera kefirra eta esnearen hartziduraren beste produktuak, batzuetan bakterioak izan beharrean, onjoak dira edo dena delakoak. Interesgarria. Eta bukatzeko zapore mina edo pikantea. Hori bai berezia. Hori badakit, gehienetan kapsaizina izeneko molekula bat izaten da min edo bisitasun edo pikante horren erruduna, ezta? Galdetu mexikarrei. Bai, ideia interesgarria da, berez toxiko badelako. Egia da toxikoa izatean, bakterio kaltegarri asko hiltzen dituela, eta azkenean janaria kontserbatzeko modua dela kapsaizina duen zerbait gehitzea, baina bitxiena da guretzat ere toxikoa dela. Bai, baina dosi txikietan hartuta ezain beste, ez? Hori da kontua, janari minak asko dosifikatu behar dira, haietaz gozatu ahal izateko eta erabat kaltegarriak ez izateko. Ze ona den min pixkat eta janaria zari naiz, Eta bitxia da zer egiten diogun geure gorputzari. Bankete ederra eginez agurtzera goaz. Bisigua, blodimeriak denetik izan dugu, gaur. Asetutakoaz. Beste atal batez segidan, esango dugu, zuekin izan garela hemen Zientzia Oro podcast honetan, Eusko Jaurlaritzako Zientzia Unibertsitate eta Berrikuntza Sailaren Zientzia podcastean, zientzia leku guztietan dagoelako. Eta plazer bat izan da beste behin ere, Willy. Jo, Ider. Eta ondo bizi zuek, ondo izan.